Gaur unitateen aldaketaz hitz egingo dugu. Azalduko dizuet nola aldatu unitatez. Guk metroa erabiliko dugu, ia gehienetan. Nahi dugunean zerbait neurtu, esaten du, nahi dugun neurtu, ze neurria erabiliko du? Metroak erabiliko ditu. Baina egia da, askotan, metroa handiegia izan daiteke, edo txikiagoa izan daiteke, neurtzen dugun horren arabera. Hau da, neurtzen baldin badugu arkatz bat, metro handiegia izango da, ez da? Eta aldiz, nahi badugu neurtu, herri batetik bestera dagoen distantzia, txiki xamar geldituko zaigu, ez? Horregatikan, metroaz gain, daude unitate txikiagoak eta unitate handiagoak. Metroa baino txikiagoa hurrengo neurria dezimetroa da. Txikiagoa hurrengoa zentimetroa eta txikiena milimetroa. Aldiz, handiagoak diren neurriak ditugu dekametroa, hektometroa eta kilometroa. Eta hauen ordena horrela izango da. Hau bai dela pixkat gure buruetan sartu behar duguna. Sartu behar ditugu horrela direlako. Ez da zentimetroa hemen eta ez. Horrela joango dira. Badakizue ikusi dezakegula horrela, taulan, edo nik gaur eskailera moduan azalduko dizuet. Zergatik iruditzen zaitelako, agian erresago ulertuko dugulako, neurriz bajuagoa, txikiagoa denen, jeisten dugula eta handiagoa denen igotzen dugula. Ea adibidekin, joango gara lehenengo ikusten orduan. Ni nahi badut kilometroetatik hektometroetara pasa, zer egiten dut? Biderkatzen dut biderramar. Edo 0 bat eransten diot. Hektometroetatik dekametroetara ere biderramar. Eta horrela neurri guztiek. Guztiekin egingo dugu biderramar. Kilometroetatik dekametrotara pasatzeko ordea izango dira biderreun. Metrotara bidermila. 0ak erantziz goaz. Hau da, orduan neurri txikiagotara pasatzen dugunean. Kontrakoa, hau da, neurri txikietatik handiagotara pasatzen garenean, orduan egiten dugu zati hamar. Edo 0ak kendu, edo behar izan ezkero aurretik erantzi. Ia, oin adibidekin errezago ikusiko dugu. Beitu, hemen dauzkago 36 kilometro, eta 36 kilometro hauek pasa behar ditugu metrotara. Orduan, 36 kilometro hauek metroetara jetxi behar garenez, 0ak erantziko ditugu. Ados, 0, 0 eta 0. Beraz, emaitza 36.000 metro. Primeran, orain metroetatik milimetroetara. Orduan ditugu 103 metro, gogoratu azkena eta beste guztiak aurrean, horrela 103 jartzen ditugu. Orain pasa behar gara milimetroetara. Orduan, jeisten garenez, gehitzen dizkiogu 0ak. Hor dugu, 103.000 milimetro. Orain zentimetroetatik dekametroetara. Orain kontrakoa ez da, neurri txikiago batetik, handiago batetara pasa behar gara. 74 zentimetro, eta igo behar gara dekametroetara. Orduan zer egiten dugu, aurretiken 0ak eransten dizkiogu. Iritsi gara dekametroetara. Eta hortxe koma jarriko dugu, 0,074 dekametro. Eta orain ditugu dekametroetatik, 15 dekametroetatik, 15 dekametroetatik, hektometroetara. Salto bakarra, Karo, hemen ez dago 0-rik kentzeko, zer egiten dugu? Tartean komatxoa jarriko diogu.
105 hektometro. Bai? Ikusten da pixka bat orduan, gaur jarri ditugun adibide hauekin, pixka bat ikusteko nola, jetxi gehitzen dizkiogu, edo kentzerakoan, igotzerakoan, kentzen ditu. Eta hori da guztia, gaurkoz.